Kaso, ekuazioak nola ebazten diren hirugarren pausotik aurrera aztertua dugu. Egiten dugulako isak alde batera eraman, besteak beste aldera isolatu eta simplifikatu. Orain ikusiko dugu parentesia duenean nola ebazten den. Orduan lehenengo gauza da parentesi hori ezabatzea. Hori nola egiten da? Jakin badugu parentesia zertan ari den. Kaso honetan batutzen. Hontan kentzen eta hiru kasu hauetan bidertzen. Eta hori nola ezabatzen da? Lehenengo egingo dugu. Parentesia batutzen ari denean, parentesi hori kendu egiten da. Ze informazio hori alperrikakoa da. Badakigu batuketa azken egin behar dela. Horren parentesi hori alperrik dago. Kendu egiten dugu, ez zer gehiago egin gabe. Normalean, holako parentesiak ez dira jartzen. Ez ditugu izaten, baina noizbait ikusten bat dugu, kendu egiten da. Bigarrena, kentzen ari bada. Parentesiak kentzen ari bada, bi motatara kendu daiteke. Nik biak erakutsiko izkizu. Zu ikusi zen aukeratu. Modu bat da esatea. Nik kenduko dut kenketa hau eta parentesi hori kenduko ditut. Horran, gelditzen zait, 3 eta barrukoak galdetzen dut zeira egiten kentzen edo batutzen eta zeinu aldatzen dio. Zeira egiten hau batutzen, ezta? Horra jartzen da kentzen. Eta hau zeira egiten kentzen, orduan batutzen. Hau da, modu bat egiteko. Eta bigarren modua da, kentzen dugu parentesia eta barruko ikur hauek aldatu ditugu. Orduan izango nintzake, 3, ken, 2, isa, hau aldatu, eta ikusten dezuen bezala, berdin gertatzen da, baina kentzeko modua desberdina da. Zuek ikusi nola nahiago dezute alde batea edo bestea. Eta beste da bidertzen ari denean. Bidertzen ari denean, hemen puntu bat dago, ez du jartzen, ez dugu batuketa egin, lehenengo biderketa bat egin behar dugulako. Orduan, egiten da, banatzen propietatea erabiliz. Horrela, bana bidertu behar dut kanpokoa. Orduan, jarriko dut 5, etengo dut. 3 bider 4 isa. 3 bider 4 isa da, 12 isa. Eta 3 bider 3, 9. Egin dut. Ja, parentesi digabe nago. Kaso honetan, berdin, 7, eta horren hasi dut, bidertzen. Baina kontuz, ez dut bidertzenik 4, bidertu behar dut, -4. Horretan, -4, bider 2 isa. 8, -8 isa, -4, bider 7, -28. Eta azkena, 7, eta hasiko gara ez, 3, bider -2 isa, -6 isa, 3, bider -4, -12. Kontuatzen zaten bezala, biderketa egin arte ez dut jartzen zeikurradun plus edo minus, ez bai dakit. Ordan guazen, kaso praktiko bat jartzea. Hemen jarrut ekuazio luze bat, parentesi askokin. Normalia ez da olakorik egote, baina hau praktikatzeko ingo dugu. Ordan guazen guztea, lehenengo pausa da parentesia kentzea. Zer egiten parentesi hau? Bidertzen. Ikusten duzu, bidertzen. Ordan, egin bat dugu, bana bidertu. Banatzen propietatea erabiliz. Horrela. 2 bider 4 isa, 8 isa, 2 bider -10, -20. Gero dugu ken 12 hori ez da parentesian, berdin, 4, eta parentesia dugu. Kenketa bat, horan barruko ikurrak aldatuko ditut. Horan, honi aldatu diot, ken izateko, honi aldatu diot, ge izateko. Urrengoa, hemen bidaketa bat dago. Horrengo dugu, -3 bider barrukoak. -3 bider isa, -3 isa, -3 bider bat, -3. Horren bego pausoen dugu. Parentesiak editugu. Bigarrena da, izenatzaileak ezabatu. Ez daude, hirugarrena, isa dituztenak alde batea eta bestea bestera. Orduan, azken marratuko ditut isa dituztenak. 1, 2, 3. Orduan hauek ezkerrera. Hau ezkerrean dago, beraz, ez diot ikutu behar bere ikurra. Eskubian dago, honek bere iztuten duen. Eskubian dago, orduan, ezkerrera eramateko bere ikurra gehi aldatu bat diot kenean. Hau, kentzen ari dena plus, gehiru, eta bukatu zaizkit isa dutenak. Oan jarriko dut berdin. Horan, lehenengo kopiatuko dut daudenak. Hau dago, eta ez diot ezer aldatu behar, ez diot aldatu behar, ez diot aldatu behar. Hirurik ez ditut aldatu behar.
Horren, etorriko dienak. Hauei bai aldatu behar dira. Kentzen ari dena batutzen. Kentzen ari dena batutzen. Horren, guazen hau egitea. Antzekoak dira, bai, horrean ingo dugu horrela. 8, kenbi, gehiru, isa, berdin. Eta hemen, hau egiteko, guazen zate, jartzi ditugu lehenko plusak. Batuko dut, hau, azkar egiteko, hau eta hau. Orduan, 32, 36. Eta minusak, ken 6, ken 3, ken 9. Orduan, hau zen bada, 8 kenbi 6, gehiru 9 isa, eta 36, ken 9, 27. Urrego pausa, isa isolatu. Bueno, isa, orain, egin barko dana da, bestaldea pasa. Orduan, bakarrik usteko, 9 hau bidertzen ari dena bestaldera zatitzen. Isa berdin, 27 zati behatzi, eta hor ezkera da, simplifikatu. 27 zati behatzi, iruna. Horra jarriko dugu hemen, isa berdin, iru. Guazen ikustea, emaitzak ematen duen edo ez. Hasiko gara. Bi bider, parentesi artean, 4 bider iru, ken 10, ken 12, berdin, 4, ken 6, ken 2 bider iru, ken 3 bider iru gehi bat. Hasiko gara. Paidesek imaltu leheneko, ordan da. 2 bider, puntu jarriko, zer bestela ez dugu jakingo. 4 bider iru 12, ken 12, ken 12, berdin, 4. Leheneko biderketa egin behar da. 6, ken, 6, 0, oran. 0, ken, iru gehi bat, 4, eta oran, 4 bider iru, 12. Oran zen bada, 2 bider bi 4, 4, ken 12, eta hemen ere, 4, ken 12, dudarik gabe, biak berdina dira. -8, berdin, -8. Horra, emaitza, onde dugu. Isa berdin, horrean falta zaiguna, bakarrik da, izendatzaileak ezabatzea. Hurrengo bideo arte, agur!